Ongi etorri beste egun berri batera, gaur abuztuaren 4, ostirala, astearen amaiera. Bi elkarrizketa berri izanen ditugu, batetik Daniel Berrogi, pilotaria, berak uztailaren 21-etik 23an txapelketa bat jokatu zuen, eta horren inguruan hitz eginen dugu. Baita ere, abuztuan bertan La Coruñan beste txapelketa bat hitz eginen dugu, eta bere esperientziaren inguruan eta pilotaren inguruko zenbait galdera eginen dizkiogu, eta bestetik Inko Iriarte, Labeko lan osasuneko idazkaria, eta Labek egin duen salaketa baten inguruan hitz eginen dugu, baina berriro beti bezala lehenik goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1486an, Bartolomé Kolonek, Cristobal Kolonen anaiak, La Españolan Santo Domingo de Guzmán hiria sortu zuen, Ameriketako lehen hiria eta gaur Dominikar Errepublikaren hiriburu. Urte batzuk geroago, 1914ean, Lehen Mundu Gerra alemanak Belgikan sartu ziren. Egun berean, baina 1976an, Espainian erregimen frankistako delitu politikoengatik amnistia ematen zuen errege dekretua argitaratu zen. Eta bukatzeko, urte berdinean, 1976an, legionelosia izeneko gaixotasunaren lehenengo epidemiak 29 pertsona hil zuen, Filadelfian ospatutako Ameriketako legioaren bilera baten ostean. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Bako sarrerarekin. Ostiralean, batetik, Andrea Santiago kontzertua, Azagra, Nafarroan. Iluntzeko 9etan kulturetxeko patioan, Euria eginez gero Foruen plazan. Ondoren, udako zinema Irati, Burlatako kulturetxean, Paul Urkijo zuzendariaren Irati filma eskainiko dute Burlatako udako zineman. Kulturetxeko plazan, gaueko 10etan doan. Eta bukatzeko, zinema, DC Supermaskoten Liga. Lezkairuko Maravillas Lamberto plazan eskainiko dute DC Supermaskoten Liga marrazki biziduneko filma. Kripto supertxakurra eta Superman lagun banaezinak dira. Superbotere berberak dituzte eta elkarrekin borrokatzen dute krimenaren aurka Metropolisen. Superman eta Justiziaren Ligako gainerako kideak bahitzen dituztenean. Gaueko 10etan doan. Eta amaitzeko larun batean, Mielotxin, Oietan, Nafarroan. Oietako plazan, arratsaldeko 7:00 eta Euria eginez gero elizan. Bukatzeko, Mom, Mendigorrian, kontzertua. Mendigorrian, arratsaldeko 7:00 herriko plazan, eta Euria eginez gero frontoian. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, PSNek eta geroa baik negoziazioak azkartu dituzte gobernua osatu alizateko. Sozialistek orain duten sail kopuru bera eskaintzen diote bazkideari. Geroa baiko barne organoak proposamena aztertzen ari dira, babesa eman aurretik. Investidura prozesuari hasiera emateko asmoz bilduko da gaur PSN. Jarraian dauden biberrietan, ezkerrean, 27ko generazioa ere emakumezkoa izan zen. Las Sin Sombrero erakusketak artista ikusezinak erreibindikatzen ditu. Eta eskuinean, 27% jeitsi dira bide segurtasunen aurkako delituak. Iruñeko salaketa penalen 156 alkoholarekin gidatzeagatik izan dira. Argazki nagusian, anaitasuneko igerielekoetako soroslea, atzo eguerdian, bainularirik gabeko piztina baten aurrean. Izenburua, erorketa termikoak igerilekuak usten ditu. Temperaturak 10 gradu baino gehiago egin du bera Nafarroan. Eskuineko berrietan batetik, gazte Nafarren 158 unibertsitateko edo goi mailako LH-ko ikasketak ditu. Bestetik, hainbat aeroliniei espedientea ireki diete eskuko ekipajea kobratzeagatik. Jarraian, Labak pultsua irabazi dio UPN-eri eta terraza Gazteluko plazan jarri ahal izango du. Argazki txiki batean 2 pertsona protestan. Sanguesa kaleko aparkalekuaren aurkako protesta, zuhaitzen mozketaren ondorioz. Eta bukatzeko, UEFak 100.000 euroko isuna jarri dio osasunari.
Diario de Navarran titularrean, PSNek 4 kontseilaritza eskaini dizkio Geroa Bairi eta akordioa hurbildu du. Sozialistek postu bat gehiago eskaini dute, haien artean osasuna eta garapen ekonomikoa. Eskuinean, Afrikako tentsioak 13 nafarren espedizioa harrapatu du Senegalen. Argazki nagusian, Iruñeko, Barañaingo, Tafaiako eta Erriberriko gazteak Fatimako santutegian, Portugalen, erromesaldian. Titularrean, Nafar gazteak aita santuarekin, foru komunitateko 1000 pertsona, Portugalgo gazteen munduko jardunaldian. Kirolean, UEFak 100.000 euroko isuna jarri dio osasunari. Talde gorritxoa ez da Conference Ligeko buru izango atzoko emaitzen ondoren. Bukatzeko, Kasa Goikoetxearen erdia, 1,8 milioi enkantean jarria. Garan, GHKak alegatu du lakuak baimena eman ziola aurretratatu gabe hondakinak errausteko. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak, hau da, GHK, berretsi egin zuen atzo Garak aurretratamendu prozesurik gabe hondakinak erretzeari buruz emandako informazioa. Araurik urratu ez izana defendatu zuen. Eskuinean goian, Geroa Baik eskuetan du Txibiteren proposamen berria. Kontigo zurekinekin aurreakordioa itxi eta gero, PSNek Nafarroako gobernuaren beste hanka lotu nahi du Geroa Bairekin. Argazki nagusian, Patriziak irudi ikusgarriak uzten ditu Euskal Kostaldean. Zorionez, ondorio eta kalte handirik gabe, Patrizia denboraleak irudi ederrak utzi zituen Euskal Kostaldean sartu zenean. 6 metrorainoko olatuak izan ziren. Hondartzetako bandera gorriez eta itsasaldeko arriskuagatiko abisu horiez gain, Gipuzkoan eta Nafarroako iparraldean prezipitazio saiakerak egin daitezkeela eta neurri bereko alerta ezarri da. Bukatzeko Urtzi Urritikoetxearen analisi bat. Trumpek esandakoa publikoa da, gakoa egindakoa frogatzea da. Berria titularrean, Joseba Azkarraga eta Naikari Iturbe, sareko kideen hitzetan, aldarrikatzen dutena bateragarria da biktima guztiekiko errespetuarekin. Sarek mobilizazio sail bat egingo du abuztuan euskal presoen aurkako salbuespen neurriak salatzeko, eta bihar du lehen deialdia Gasteizen. Lehentasuntzat du gerradu progresioak lortzea, eta fiskaltzak jarritako oztopoak kritikatu ditu. Ezkerreko argazki nagusian, txirrindulariak Iruñeko bidegorri batean atzo. Titularrean, lasterketa oztopodunak bidegorrian. Herritaran hitzek bizikleta erabiltzen dute garraio bidetzat Iruñerrian, baina zailtasunak izaten dituzte mugitzeko, sareak dituen gabezien ondorioz. Behan, Aitor Elordi Aspeko pilotariari elkarrizketa. Elordik binakako eta buruz-buruko txapela irabazteak bestelako uda bat bizitzeko eman diola dio. Elordik kontratua berritu du enpresarekin eta oso pozik dago. Politikan, gobernua osatzeko bertze proposamen bat egin dio PSNek Geroa Bairi. Behan, hil eginda Baionako besten lehenbiziko gauean jipoitu zuten gizonezkoa. Eta bukatzeko zineman, 12 film luze lehiatuko dira zinemaldiko Horizontes Latinos sailean. Bukatzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, UEFak zigor ekonomikoa ezarri dio osasunari zuzenbide arruntera jotzeagatik. Albiste txarra osasunarentzat. Izan ere, UEFak 100.000 euroko zigorra jarri dio klubari Conference League jokatzeko helegitea aurkeztean zuzenbide arruntera jotzeagatik. Gorritxoek konferentzia liga jokatzea lortu dute, baina multzoen fasetik aurrera, bertan lehiatzeko sailkatzen badira, hartan lortutako diru sarreren 5% ere kenduko dio UEFak. Oraingoan, klubak iragarri du ez duela helegiterik aurkeztuko. Beste berri batean, Txari Eletaren hitzak. Yoga, soinua, natura eta arte romanikoa uztartzen ditut nire saioetan. Deierriko Montalbango San Martin baselizan, Txari Eleta Bilabona musikaria eta yoga irakasleak meditazio saio bereziak antolatzen ditu. Bertan, kaiku tibetarren eta danbor txamanikoen doinuak erabiltzen ditu.
Irratian egonda eta hark eskainitako zuzeneko musika emanaldiaz gozatu dute. Bukatzeko, Labak terrazai hartzeko baimena lortu du. Bide malkartsu eta luzea izan da, baina baimena ematen dien erresoluzioa jaso dute. Hala ere, Windsorreko kideek haien terrazari eutsi eta kentzeari uko egin diote. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun. Gaur ere udazken itxura izango du eguraldiak. Goizean nabarituko dugu gehien bat. Ipar partean zaparradak sarri botako ditu, batez ere ekialdean. Hegoaldean berriz, euria urria izango da. Arratsaldeak aurrera egin ahala atertzera egingo du, hegoaldean lehenbizi eta iparraldean ondoren. Horrekin batera, ostarte zabalak irekiko dira hegoaldean. Ipar-mendebaldeko haizeak zakar joko du eta sasoi honetarako giroa freskoagoa izango da. Giroa argiagoa izango dugu larunbatean. Hala ere, goizaldean eta ondoren gauean, kantauri isurialdeko hainbat lekutan euria egingo du. Egunaren erdialdeko orduetan giro argia izango dugu. Lurraldearen hegoaldean giroa eguzkitsua izango da egun osoz. Egunaren bigarren partean, ipar-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da oraindik, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Eguneko tenperaturak gora egingo du hegoaldean gehien bat. Igandean, hodei gehiago izango dira eta freskatzera egingo du apur bat. Hodeiak ugariak izango dira ipar partean eta goizean euri pixka bat egin dezake. Arratsaldean eta gauean hodeiak gutxitu egingo dira. Hegoaldean oro har, giro eguzkitsua eta lehorra izango da berriro, baina goizean zerua lainotu samar ager daiteke. Iparraldeko haizea ibiliko da, baina ahulago, eta temperatura maksimoak larunbatekoen antzekoak edo apur bat baxuagoak izango dira. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Daniel Berrogi daukagu. Arratsaldeon, Daniel. Arratsaldeon denoi. Pilotaria da eta uztailaren 21-tik 23ra pilotaren aste internazionala ospatu zen Gijonen eta 73. edizioa izan zen eta gainera Daniel Berrogik Javier Labianorekin txapelketa irabazi zuen, ez? Baina txapelketaz hitz egitea baino lehen, noiz hasi zinen kirol hau praktikatzen? Ni 6 urtetik gutxi gara nintzen eskuz, lehendabizi jokatzen, Oberena kiroldegian, eta gero 10 urtetik gutxi gora bera, udako kanpamendu batean palap frogatu nuen, eta hortik aurrera utzi nuen eskuz jokatzen eta hasi nintzen ja palan jokatzen. Eta profesional moduan noiz hasi zinen? Gut ez gara profesionalak. Gut amateur gara, baina maila nahiko ona daukagu eta noiz behinta jokatzen dugu txapelketa batzuk profesionalekin, baina profesionalak ez gara. Eta zergatik utzi zenuen eskuzko pilota? Ez dati txikia nintzen eta uda horretan palak gustatu zitzaidan eta orduan hasi nintzen. Eta lehendabiziko txapelkeeta irabazten hasi nintzen eta hori hasi zen dena. Eta nondik datorkizu pilotaren ganako interesa? Nire aitarengandik. Nire aita pilotare zala amorratua da eta lehendabizi estu sartu ninduen eta gero ja pala hasi nintzen eta hortik aurrera bera ere palan jokatzen zuen, baina lagunekin, eta hortik aurrera hasi ginen nik eta gero nire nahiak. Aurtengo uztailan Gijonen lehen aipatu dudan bezala jokatutako torneoa non jokatu zenuten zehazki, ze frontoian izan zen? Real Club Tobagongato igeretuan edo klubean.
Eta urtero egiten den edo ospatzen den torneoa da. Bai, hori da, urtero, normalizatzen da, uztailaren 3. astea, normalean, eta Espainiako txapeletari zaharrena da. Nola egiten da jokalarien aukeraketa? Bertan, Espainiako entrenatzailea edo selekzionadora hautatzen du nort jokatzen duen eta ze modalitatera jokatzen duen bakoitzak. Eta urtero aldatzen dira pertsonak edo? Bai, normalean, urte ona izan balin baduzu jokatzen dutela, deitzen dizute. Edo aurreko urtean guri jokatu balin bazenu eta txapeleta irabazi edo finalean galdu edo zerbait, normalean baita. Baina normalean da, urtean izan diren hoberenak joaten dira txapeleta horretara. Eta nork erabakitzen ditu bikoteak ere, entrenatzaileak edo zuek? Entrenatzailea. Txapeleta guztietan entrenatzailea edo txapeleta egiten duten junta edo pertsonet egiten dituzte bikoteak. Eta badaude bi modalitate, ez? Larruzko pala deitzen dela edo paleta eta pala motza, ze ezberdintasun daude bien artean? Larruzkoa abiadura handia dauka eta pala erresago mugitu ahal dezakezu, eta motzezko pala pisu gehiago dauka pilota, pisu gehiago dauka pala, eta indarra gehiago behar duzu hori jokatzeko. Zein modalitatetan jokatu duzuzuk? Ni normalan, daramat 5 urte gutxi gora bera, iaia bakarrik larruzko paletan jokatzen. Eta zergatik erabaki hori? Benako taldean gaude 4-5-6 pilotari, eta normalan Espainiako txapeletan jokatzen dira larruzko palan eta motzezkoan. Eta beste aurrelaria ni baino behago da motzezko modalitatean, eta ni pixkat edo hortxe gabiltza larruzkoan orduan. Taldea gogorrago izateko eta konpentsuago izateko jokatzen dugu horrela. Baina ala ere bestean ere jokatu duzu palamotzean? Urtean zehar, Nafarroko txapeletan taula, izena ematen dugu bi txapeletan, baina gero ja Espainiakoan edola, ni jokatzen larruzko paletan eta bera motzezkoan. Nola izan da Javier Labiano bikote bezala torneo honetan? Bakatu, errepitu? Nola izan da Javier Labiano bikotea torneo honetan? Javier Labiano nire taldeko bikotea da baita, eta ezagutzen dut dela 15 urte dela, eta nire laguna da azten finean. Orduan oso ongi moldatzen gara frontoian, eta oso gustatzen dut berarekin. Gainera bera, larruzko paletan da niretzako munduko pilotari hoberena, orduan erresagoa dukatzea berarekin. Zein esango zenuke dela bere gauzarik hoberena? Motibatzea. Bera ikusten, bera badaki noraino jokatu aldezakezu, eta albali maztara top horretan, beti hor gainean, benga, animatzen, eta hori da niretzako garrantzitsuena. Lehenengo semifinala jokatu zenuten, eta gero finala, konta iguzu pixket nola joan zen semifinal hori? Semifinala, azken astean, etorri bazten Kataluniako jokalari batez, baina azken finan ezin zen joan eta etorri zen Nafarroko beste bat. Atletan bago diferentzia, orduan, Sanfermietan eta gero, ezin genuen ezer entrenatu dutela, eta joan ginen pixka bat zaituztera, nola ginen. Eta, ondo ligatu genuen, eta parte irazi genuen. Eta zein izango zenuke izan dela aurkaririk zailena, torneo honetan? Torneo honetan, finalean. Finalean izan ziren bi jokalari oso gazteak, eta oso zaila jarri zuguten finalea irabazteko.
Nafartar asko ez joan zarete torneo horretara, zergatik Nafarroan hobeagoak zarete edo? Bueno, zinpinen Nafarroan talde ugari dauzkagu, eta bereziti talde ugari eta kirol ugari izateagatik badira San Miguel Anaien erruarengatik, ez dira entrenatzaile batzuk, eta ia guztiak hasi gara beraiekin. Eta horregatik, gero ere, Nafarroan dauzkagu 5-6 talde, behan Espainiako lehendabiziko division, izan da, eta normalean hemendik alezinak kirolari oso onak. Eta finala lehiatua izan zen edo errez irabazi zenuten? Ez, lehiatua. Ziren bi jokalari oso ona eta gazteak, eta baita beraien jokatu zuten ostiralean, larun batan, orduan, destantzatzeko genutan denbora gutxiago, baina, finala oso lehiatu izan zen, eta gogor. Eta nola bizi zenuen torneoa irabaztea? Ze, imaginatzen dut beste batzuk irabazi dituzula, baina torneo hau berezik irabaztea nola izan zen? Bai, gainera torneon lehendabiziko aldiz irabazi dut, hau izan zen lehendabiziko aldia, eta egon nintzen bi aldiz azpi txapeldun, eta beti garatzen zaizu espinita hori ez irabaztea, eta nahiko ongi pozik, zati ez nuen asko entrenatutala, baina oso pozik. Eta jendetza egon zen torneoa ikusten? Bai, normalean, mailak ez beteta, baina ia beteta goten dira, eta oso giro polita goten da. Ze momentutan zaude profesionalki esan da? Ze hitz egin dugu abuztuan La Coruñan beste txapelketa bat duztula, ez? Bai, hori da. Normalean udan, denok pentsatzen dugu ez, udan deskantzatzeko, deskonektatzeko eta lasatzeko, baina gure kirolean normalean udan egoten dira txapelketa pribatu asko. Orduan, eta txapelketa horietan, dirua badago, normalean gute dugu diba irabazten, orduan, horrekin, gote dituzu, 3-4-5 txapelketa udan zehar. Orduan, zaude uda guztia edo entrenatzen, edo jokatzen, asteburu bat leku batera, bestera, etengabe iaia. Eta La Coruñan izanen duzu hurrengoa, ze txapelketa da? La Coruñan aurten lehendabiziko txapelketa da, lehendabizikoa egiten dutena, eta oso polita da, nik uste. Jokalari oso mainaten dira, leku aproposa da, baita txapeleta bere egiteko, jendea joaten da frontoira, eta nik uste txapeleta polita eta ikusgarria izango dela. Eta zure bikotea badakizu da edo ez? Bai, nire bikotea Istar dela herri oso txiki batean bai erredik onda izaten da. Eta berekin ez naiz inoiz doratu, bikote bezala, baina aurkari bezala bai, eta pozik, egan nola moldatzen garen. Orduan txapelketa bakoitzan ezagutzen duzu zure bikotekidea? Osa, batzutan errepikatzen duzu edo ez? Hori da. Azken finean txapeleta pribatuetan normalean ez beti, txapeletako junta edo entrenatzailea edo pertsona egiten dute bikoteak, orduan zut baiet esaten duzu txapeletara eta gero ezagutzen duzu zure bikotea. Eta zenbeste torneo irabazi dituzu zuretzat bereziak izan direnak? Pasaren uztailan baita, lehendabiziko asteburuan, Europako txapeleta irabazi genuen, Javier eta Biok. Eta non izan zen Europako txapelketa hori? Istar. Bada herri txiki bat Segoviako aldean, eta bertan pilotari asko ateratzen dira, eta jendea joaten da frontoira, betetzen dira mailak, eta berta izan zen Europako txapelketa, eta oso txapelketa gogorra eta polita.
Non jokatzen da gehiago pilota? Ze erkidegotan edo, zeinetan da famatu? Famatuna hemen Espainia eta Frantzian famatuna da paleta larruz eta pala motzaz. Baina gero Argentinan, Uruguayen dala badago trinketea. Orduan hemen frontoia eta larruz eta motzaz. Eta gero Argentinan trinketea. Eta non esango zenuke daudela pilotari hoberenak, hemen Nafarroan? Bueno, pasaden urtean egon zen munduko txapelketa eta Espainiako jokalariak irabazten paleta larruz eta pala motzaz. Eta bertako 6etatik 3 ziren hemengoak. Orduan, nik uste hemen Nafarroan ez, badaude jokalari oso onak, Bizkaian, Katalunian, Valladoliden, baina gehienak hemengoak dira. Eta nola ikusten duzu, zuk aipatu duzu ez zaretela profesionalak, ez duzutela kobratzen, nola ikusten duzu gaur egungo egoera zure kirolean? Ze beste kiroletan bai kobratzen da. Bai, gure kirolean badaude profesionalak, baino Bilbo. Bilbo badaude 10 profesional eta beraiek bai kobratzen dute joratzeagatik, soldatan nahiko onak daude, baina batai jokatzen dute Bilbo aldea. Orduan, claro, hemen egon dira jokalariak deitu dituztenak profesional egiteko eta izateko, baina ikusten duzu dirua ematen dutena eta zure gastua kotxea, palak eta dena, eta ez zaizu asko, ez da eratalgarria. Zati beti, agian irabaziko zenuke 100 euro olimpio gutxi gora bera. Eta gero batzen duzu denbora joatea, entrenatzera, jokatzera asteburu guztietan, eguntaro. Orduan ez dizu bizitzeko ematen, beste lan bat izan behar duzu bai ala bai. Hori. Bizkaitara baldin bagine, bertan bizten zela, bertan egoten zara, eta zure lanpostua eta gero plus hori izaten baduzu, baina hemengoa izaten bazara, ezberdina da. Eta zergatik esango zenuke dagoela arazo hori, kirol honetan bereziki? Zergatik, zinfinean nik uste Bizkaiako gobernua eta dirua ematen du bertan izateko eta asko ez mugitzeko bertatik eta horregatik daude profesional guztia Bizkaian Bilbo aldean. Nor miresten duzu pilotari profesional gisa? Esteban Gaueta. Zergatik? Zergatik, txikitatik milesti egin dut, eta orain ditan 55 urte ditu dituzte, eta sasoian dago, txapeleta jokatzen, irabazten, eta irolari oso kompletua da. Eta zein esango zenuke direla zure puntu indartsuak jokalari bezala? Ez da, hori besteri esan behar dute. Nik uste defentsa. Defentsa asko daukan nik uste eta bestei asko kostatzen zaien niri tantoat egitea. Beraz, normalen udan egiten dituzue txapelketak eta gero urtean zehar entrenatzen duzue? Ez, asenpian urtean zehar baita badia txapelketak, irailetik, eta apirila, maiatza arte egoten dira. Eta gero ekainan dago bat bakarrik, baina lasaia da, eta gero uztailan eta guztuan badia txapeleta pilatuak. Baina urtean zehar dauzkagu pila eta pila txapeleta. Eta etenaldia edo porrak ez dituzu izaten? Nahi baldin baduzu bai. Azken finean, Gijona ez baldin bazara joaten, edo Galiziara. Azken finean zu bai izaten duzu, baina ezaten baldin baduzu, horrat duzu, hilabete bat, hilabete terdi, deskonektatzeko eta lasai egoteko.
eta zure burua profesionalizateko gai ikusten duzu aurrerago edo horrela geratuko zara? Nik uste, egoera aldatzen balin badan, nik horrela geratuko naiz. Nahi gadut hemen egotean, nire txapeltetara hautatzea, eta ez joatea asteburro, Bilbora, buelta. En finean, niri kirola gustatzen zait, baino asteburu guztietan joatea, lagunekin ez egotea, familiaekin, denbora zuten dizu. Eta diru pixka batengatik, nitze ez dut hori aldatzen. Beraz, egiteko laburpen bat, abuztuan beste torneo bat, noiz izanen duzu zehazki? Bai, abuztuan badaukagu, abuztuaren 19an eta 20an dira, larunbata eta igandea. Ea Gijonen bezain hobe ez, joaten den. Ea den. Astia baduzu disfrutatu uda, lanean ere, lanean edo hobi bezala, eta, plazer bat izan da hemen zu izatea, eta hori da, mila esker. Mila esker zuei baita. Iruñeko udalaren azken albisteak ikus ditzagun orain. Batetik, aurten Iruñean 2022an baino 127 delitu gutxiago egin dira bide segurtasunaren aurka, zehazki 227. Arlo horretako salaketa penalen 156a alkoholaren eraginpean gidatzeagatik lotuta daude. Hori guztizkoaren 82,6ra iristen da administrazio salaketen kasuan. Drogak gidatzearekin lotutako arau-hausteetan ere agertzen dira. Bestetik, Enklabes zikloa Medialuna parkean izango da abuztuan eta 4 kontzertu eskainiko ditu bertan. Hitzordua ostiraletan izango da 8 parkeko leku ezberdinetan. Musikairiko leku emblematikoetara eramateko helburuarekin, Enklabes zikloak Medialuna parkearen aldeko apustua egingo du edizionetan. Zikloa gaur bertan hilak 4 hasiko da 3 head taldearekin. Ondoren hurrengo ostiralean Lilo, Faira eta Zinez taldeen txanda izango da, eta nazioartean ezagunak diren musikari nafarrek eta britaniarrek osatzen dute. Jarraituz Iruñeko plaza eta parkeetarako animaziozko filmak, Noches de Cine filmaren 2. astean. Bustintxurik, Etxabakoitzek, Mendillorrik eta Lezkairuk familia zinema eskainiko dute eta Yamaguchik Koda Los Sonidos del Silencio koprodukzio saritua. Noche de Cine filmaren 2. astean, abuztuaren 7tik 11ra, hau da hurrengo astean, familientzako animaziozko 4 film luze eskainiko dira eta horietako bat euskaraz izanen da, eta sektoreko sari ugari jasoko dituen film bat da. Eta amaitzeko Iruñeko udalaren organigrama definitu da, udal gerentea, udaltzainburua eta arloko 3 zuzendaritza izendatuta. Alkateak emakumeen profil nabarmeneko gobernu talde bat eratu du, emakumeek betetzen dituzten 25 postuetatik 13rekin. Ongi etorri, gaurko 2. elkarrizketan Inko Iriarte daukagu, arratsaldeon, eta ongi etorri. Labeko lan osasuneko idazkaria daukagu gurekin, eta konta iguzu, kontekstuan jartzeko, hasteko lan arriskuen prebentziorako estatuko fundazioa zertan datzan edo zer daen gaia? Bai, gaurko gaiak badu bere konplexutasun tekniko eta juridikoa, eta esan bezala saiatuko gea pixko bat azaltzen, modu aldan errezenean ulertu izan da dinez. Prebentzio legia atera zenetik, Europa mailan, egoin dela 27 urte zehazki, eman die pauso ezberdinak, baina artean bada lege horren disposizio adizional bat, 5. zehazki,
zeinak aukera eskaintzen duen estatu bakoitzak fundazio bat sortzeko. Fundazio bat prebentzioan jarduteko, kasu honetan bai patronalen asoziazioei eta baita sindikatuei ere. Beraz, badira ja, 2 hamarkada luze legeak abian dirauela eta fundazio hauek ere martxan daudela. Zein da kontua? Fundazio honen ibilbidean izugarrizko gorabehera juridikoak egon dira eta gure salaketa nolabait hortik zetorren. Eta salaketa egin diezue komisionesi, elai eta zen patronalari, ez? Ez, kasu honetan, elak momentu honetan ez dauka zerikusi gai honen, gainera parte hartze instituzionalean at dago eta eduki ditugu gure harremanak historikoki behaiekin eta gainako nolabait bat egiten genuen gai honen salaketan, beraz ez dauka zerikusirik. Kasu honetan, ez soilik labek, baizik eta justiziak berak salatu du behin eta berriz, bai patronalek eta bai komisiones eta UGTek estatu mailan diru banaketa bat egiten zutela funtsa horiek banatzeko. Zein da gaia? Fundazio hauek jasotzen dute dirutza garrantzitsua urtero. Langileon nominetetan ematen da kotizazio bat, dakizuen bezala gizarte segurantzara joana, eta kasu honetan da kontingentzia profesionalen inguruko kotizazioa, hau da, gure zergak, gizarte segurantzaren funtsara joaztena. Funtsa horietatik elikatzen dira mutuak, diela asoziazio enpresarialak, kudeatzen dutenak langileon osasuna, guk beti salatu dugun bezala, beraz, entidade pribatu batzuk, enpresarioen alde dihardutenak, hartzen dute diru publikoi gure laneko osasuna teorian kudeatzeko. Beste kapitulo bada, hemen behin ere horretan luze eta zabalaritu ginena. Kontua da, diru funtso horietan, gizarte segurantzaren diru funtso horietan, nolabaiteko soberakin batzuk egoten dira. Eta soberakin horiek urtero 10 milioi euro inguru, estatuko erkidego ezberdinen artean banatu behar direla dio arauak, gero gobernu bakoitzak erabaki dezan ze terminotan sindikatu eta patronalek egin beharko lituzketen jarduera prebentiboak. Historikoki hori ez da egin legeak eskatzen duen bezala, eta Madrilgo sindikatu eta patronalak egin dituzte banaketak nahi izan duten bezala. Hori da salatu duna behin eta berriz, kasu honetan Tribunal de Cuentas delakoak. Hala ere, Nafarroak bazituen funtsorretarako 400.000 euro ez inguru, gutxi gora bera. Hori da, banaketa hortan 400.000 euro pasatxo, 400.800 euro izango lituzke Nafarroako gobernuak, eta legeak dioen arabera, berez Nafarroako gobernuak egin behar lituzke plegu batzuk edo arau batzuk, oinarri batzuk, planteatzeko zertan, ze lerrotan inbertitu behar litzaken diru hori. Zein da errealitatea? Aldaketa juridiko batzuk eta bartarteko Madrildikan jarraitzen dutela oinarri horiek, base horiek, pliego horiek garatzen eta esleitzen zaizkie partida horiek erkidegoe, baina ja datoz oso itxiak erabakiak hartzeko gaitasun murritzekin. Eta nola konturatu zineten azkeneko azpiloko hau ez? Bai, uztailean izan ginen deituak Izaskun Goiniren departamentuko bilera batera, hemen Nafarroako gobernuan, eta bilera hortan parte hartu ginen, gomendatuak geunden sindikatuak, komisiones UGT eta kasu honetan gu, labetik, eta gero zeuden Nafarroako patronala, eta kargu politikoa eta teknikoak departamentu bakoitzetakoak, bai Izaskun Goini bera, eta baita Noploi edo lan osasun institutuko goi mailako teknikariak ere bertan bazauden. Bilera horretara iritsi ginenean, ulertu behar dugu, labek parte hartzen duela bilera horretan oso modu kritikoan eta gainea alarma guztiak piztuta jakinda zenolako ibilbidea daukan fundazionen funtsa banaketak, ezta? Eta bilera horretara iritsi ginenean, informazioa jasotzera, planteatu duten lehenik eta behin, nahi zituztela mahai gainean ipini ze lerro ezberdin jorratu zitezkeen, ezta? Eta horretan, bai Noploiko zuzendaria eta bai goi mailako teknikari batek ezagutza tekniko nabarmena daukan perfilak die, bi emakume jakintsu gaiean, lerro ezberdinak proposatu zituzten, batez ere formakuntzan oinarritutako lerroak sindikatuak garatu genitzazkeena, ezta? Eta batean bileran, komisiones eta UGTko ordezkariak zuzendu zituzten goi mailako teknikari hauek esan ez. Partida horiek ezin ziela inondik inora formakuntza lerroetan, legeak esaten duen bezala formakuntza lerroetan erabili, baizik eta mugatuak izango zirela formakuntza lerroak diseinatzean. Oraindik ez dakit zer esan nahi duen horrek,
baina behintzat komisiones eta UGT-koak jada bazekiten plegu batzuk bazeudela eta ze terminotan emango ziren plegu horiek. Salatu behar dugu, une hortan Nafarroko gobernuko kideek eta Noploiko Nafarroko gobernuko institutukoek ez dituztela plegu horiek ezagutzen, izan ere proposamenak zijoazten legeak eskaintzen dituen nolabaiteko muga horien barnean, ez da, formakuntza izan daiteke adibidez interesgarrienetariko bat, baina hauek zuzendu zituzten esanez ezin zela eman mugatuak egongo zirelako. Eta zer pentsatu zenuten momentu horretan? Egia esan, momentuan kostazitzaidan ulertzea egoera, ez? Nola, bi ordezkari sindikalek zuzentzen dituzten goi mailako teknikari batzuk legearen arabera, badakien jendea, legearen arabera planteatzen nahi zienak lerro ezberdinak, nahiz eta gu kritikoak izan ere legearen planteamendu horrekin eta barre, baina kostazitza egun ulertzea jabetu ginen arte hauek manejatzen zutela informazio privilegiatua eta zebiltzala orain arteko legea uste horien bueltan, ez? Hau da, orain arte tribunalek eurak ere salatu dute Madrilen egiten zela banaketa, legaren aurkako banaketa bat, funtsa horiena, eta aldaketa batzuk behartu dituzte sententzia horiek, eta ikusten duguna da sententzia horiek aldaketa batzuk egin dituztela, baina praktikan jarratzen dutela berdina egiten, ez da. Eta klientelismoa aipatzen duzue, zer esan nahi duzue honekin? Bueno, guk ulertzen duguna da funts horien banaketan estatuko gobernu ezberdinek, azken bi hamarkada luze hauetan, dirua banatu dutela regimeneko sindikatuak isilik eta eroso izateko. Eta hori behin da berriz salatu dugu, hau ez da salaketa berri bat, eta ikusten egiana da jarraitze dutela oain arteko egiten. Gertatzen momentu honetan nolabait nahi dutela hobeto atondu, hobeto disimulatu, eta gainera eskaintza luzatzen zaigu beste sindikatuei ere hor elikatzeko, eta adierazi behar dugu inondik inoa ez gehala sartuko diru horren banaketan, eta soilik gure helburua dela, oain gainera hau ikusita, prozesu guzti hau fiskalizatzea eta herritarrei jakitea zer gertatzen nahi den, eta ze adar jotzea ematen dian foro horietan, ez da. 2008 eta 2013 artean funtsak blokeatutak egon ziren, ez? Zergatik blokeatu zituzten funts horiek? Esan bezala, tribunalek ebatzi zuten Europako araudia hau estatuan prebentzio legea esaten zaio, eta gero badu disposizio adizional bat 5. zehazki, zeinak definitzen duen fundazio hauek ze terminotan lan egin behar duten, ez? Eta horietako garrantzitsuenetarikoa da fundazioek esaten dutela erkidegoek dutela ardura banatzeko eta erabakitzeko ze ekimenetan inbertitu, ez? Beraz, argi geratu zen juridikoki ere nola erkidegoek ez zuten banaketa hori egiten behaien zuten terminotan, baizik eta Madrildik zetorren guztiz mugatua, eta hori delaetan sententziek esan dute ezin dela Madrilen zentralizatu, baizik eta banaketa egin behar dela erkidegoen artean eta gero hor hartu erabakiak. Funtsean aldaketa tekniko bat gauzatu dute, gaina sententziak beste gauz bat oso interesgarria esaten zuen zela, ezin zutela plegoak erabakitzen zituztenak gero parte hartu esleipenean. Hau da, komisiones UGT eta patronalak zertan gastatu behartu zen erabakitzen zuten plegoak egiteko eta gero FBI parte hartzen zuten diru horren banaketan. Eta hori zijoala guztiz logika guztien aurka ez. Hori ere salatzen zuten sententziek. Beraz, orain egin dutena da nolabait beste departamentu, beste ministeritza baten gainean utzi plegoien sorrera eta funtsa horien banaketa, eta horiek teorian erkidegotara banatzen dituzte, baina praktikan ikusi duguna da hor ere badaukatela ezagutza, informazioa jasotzen dutela, eta seguraski ere banaketa horren diseinuan parte hartze dutela, bilera horretan ikusi ahal izan ginen bezala, ez da. Eta noiz eman zen aldaketa hori? Joan zen irailaren, 2022ko irailean eman zen aldaketa juridikoa, bakizue, nolabait, etxeko langileen prebentzio araudiaren egokitzapen bat eman zen, Yolanda Díezen departamentuak bultzatua, eta hor disimulatuta araudi horren aldaketan sartu zuten disposizion adizional 5. honen aldaketa ere, nun nolabait ahalbidetzen zuten, lehen egiten zuten egiten jarraitzea, baina nolabaiteko estaldura juridiko berri batekin.
Eta bilera hau eta gero, uztailan izan zenuena, zer egin zenuten? Bueno, guk egin ginen zen informazioa bildu. Gu harremanetan jarri ginen bai fundazioarekin, kostata, esan behar da ere, eta beste hainbat mugimendu egin genituen jakiteko ia pliegoiek nun zauden, ez? Eta, bueno, adierazi ziguten ofizialki pliegoiek ezin zizkigutela eman edo entregatu oraindikan boletinean azaldu ez zirelako, eta bidea hori da, ez? Eskatu dizkiogu Nafarroako gobernuari, eskatu dizkiogu fundazioari berari, eta adierazi dute ateratzea zeudela, eta aterainean helduaraziko zizkigutela. Bueno, gaur da eguna oraindikan atera ez diena, eta berriki gainea jaso dugu beste informazioa Nafarroako gobernuarena, esanez, bueno, aintzat hartzen dutela bilera hartan komisiones eta UGT jarri zituzten, ipini zituzten baldintza eta muga horiek, eta termino horietan jarrituko dutela aurrea lanean. Beraz, gaur da eguna oraindikan guk baldintzak ezagutzen ditugunak, baina badirudi Nafarroako gobernuak aintzat hartzen ditula terminoiek, gu baino zerbait gehiago jakingo dute, baina modu guztietara ezin dugun hartu inondik inoa lan egiteko modu hau, eta salagarria da, eta herritar orok daukagu eskubidea jakiteko guk ordaindutako zergekin ze jokabide dakarkiten, ez da. Eta ez baduzue funtsen banaketa honetan parte hartzen, zer gertatuko da diru horrekin? Bueno, errepikatzen dut, pleguak ez dakizkigu eta ez dakigu ze terminotan egingo den banaketa, baina aurre ikusi daiteke seguraski guri dagokigun zati horren ez hartzeak banaketa handituko duela besteengan, eta hori gertatu daiteke. Dena den, errepikatzen dut, gure zerbitzu juridikoak abian daude, eta posible da ere funtsen banaketa hankaz gora jartzea juridikoki eta itzultzea gizarte segurantzaren funtsera. Guk salatzen dugu diru hauen banaketa egiten dela fundamentu gutxikin, benetan Euskal Herrian eta bereziki Nafarroan daukagun panorama lan osasunean oso itsusia dela. Hemen urtero soilik Nafarroan 20 hildako hitz egiten egia modu traumatikoan istripuetan, laneko gaixotasunak aintzat hartu gabe, askoz gehiago izango liatekelako, eta ezin du nahi izan diru banaketak sindikatuak erosteko egitea, baina gero adibidez legea betearazteko baliabidek ez izatea. Behin eta berriz salatzen dugu, Nafarroan soilik 14 inspektore daudela. Inspektore hauen funtzioa da enpresei betearaztea araudia, eta oso baliabide gutxi dira eta gaina oso santzio gutxi ipintzen dituzte. Hau nolabait ulertzeko, lan osasunekin gertatzen nahi dena da, araudi bat dagoela, araudia zorrotza izan daiteke, gauza interesgarriak izan ditzazke, baina gobernuak egin dutena da araudi hori aplikatzeko baliabideak ez ipintzea. Eta hori indiote nolabaiteko barra libre bat eskaini patronalari. Hau da, zuri betearazte izut lege bat, baina ez ditut baliabidea jartzeko benetan betearazteko. Beraz, ez dezu betetzen eta libre zaude. Zein da ordaindu beharreko prezioa? Langileon bizitza. Eta zifrak soilik horrela ulertu daitezke. Beraz, guk ulertzen dugu funtsa horiek momentu honetan egon behar luketera bidera eta inspektore gehiago kontratatzeko, eta benetan patronalari betearazteko orain dela ja, mende laurdenetik bete beharreko araudia. Hemen jendea lanean gaixotzen gea edo lanean hiltzen gea, araudi hori betetze ez delako, hoiola da, eta teknikariak ere horrela diote. Beraz, labetik, une honetan esan dezakeguna da, benetako inbertsioa egin behar dela, inspektoreak eta kontratatu neurriak betearazteko, eta hortik behintzat, gelditzen joateko, nolabaiteko odol isuri hau, ez? Eta zergatik ez dituzte inspektorak kontratatzen? Bueno, oso horrexea da, gobernuak patronalen eskutik handi joaztelako. Hau da, nolabaiteko, prestatu duten iruzur handi bat, ezta? Araudi bat egiten da Europa mailan, ikuspide teknikotik interesgarria izan daitekena, gauza batzuk kendu eta beste gauza batzuk langileentzako babesa eskaintzen dute, baina gobernuek erabakitzen dute hori ez betearaztea, eta horrela patronalak ez du dirurik inbertitu behar neurri preventibo horien aplikazioan. Nola ordaintzen da? Langileon bizitzarekin. Iaz, Euskal Herrian 70 hildako izan ziren heriotz istripuetan. Eta horri lotu behar zaio, gehitu behar zaio gaixotasun profesionalengatik hildakoak, bai amiantoa, bai beste 1000 arrisku kimiko, higieniko delakoekin gaixotasun profesionala sortuta. Beraz, hor erabaki politiko bat dago, patronala ez da ikutzen, eta EAN da Nafarroan ikusi dezakeguna da, baliabideak ez direla ipintzen, patronalak gure bizitzarekin nahi duena egiten jarraitzeko.
Eta hildako horiek ikusten dituztenean, zifra horiek ikusten dituztenean, asola xaie edo zer egiten dute? Bueno, harrigarria da eta benetan hunkigarria, ez? Guk badakizu gaina protokolo bat badula intersindikaletikan heriotz bakoitzaren atzean kontzentraketa egiteko eta gero ekintza sindikaletikan haratago ibilbide juridikoak ere abian ipintzeko aukera daukagu. Baina gure helburua ez da heriotzaz soilik hitz egitea, gure helburua da prebentzioa egitea heriotzaz ez hitz egiteko eta hortan gaude eta gure inbertsioak batez ere prebentzioan daude erantzun hortan baino, ez? Eta gobernuak eta gobernuetako presidenteak ikuste ditugu heriotz horietaz hitz egin beharrean hitz egiten asentismo laborala, ez langileak zerbaitekan egoten dira beste denbora bajan eta ulertu beharko dute behaien lanean, behaien aberastasuna sortzen dihardugun bitartean gaixotu eta istripuak izaten ditugula eta askotan horregatik ezin dugula lanera joan, ez? Euren arduragatik min hartu dugulako, ez? Hoi da argazkia. Eta ze konponbide planteatu dituzu egoera horrela egonda? Bueno, guk argi dugu bi erpin nagusi egongo liake hemen, bat prebentzio legearen aplikazioan aplikatzeko nolabait baliabideak ipini behar diela. Eta honik izan behar du modu koertzitiboan, modu punitiboan, inspektoreak behar dira santzionatzeko eta patronalak soilik ulertzen du diruak kentzen zaionean. Hauek ulertu behar dute, ez badute prebentzioan aurrera pausoik ematen, santzioekin garestiko ordainduko dutela. Hauek ulertzeko modu bakarra da. Eta hau da gure apostua. Lehen instantzia batean, behintzat, patronalari egurra ematea. Eta gero noski, egoera pixkoat aldatu heinean, inbertitu behar dugu formakuntzan, inbertitu behar dugu, 1000 prebentzioaren integrazioan eta lerro horiek indartzen jakina, baita lanbide heziketan eta unibertsitateetan ere jende atera dadin lanera nolabait prebentzioan ze eskubide dauzken eta nola jardun behar duen jakiteko noski, baina lehen da bizi patronalari bete arazi egin behar zaio. Hori da gai bat, baina bigarrena oso garrantzitsua da mutuena, ez? Ulertu behar dugu, une honetan gaixotasun profesionalen eta kontingentzia profesionalen kudeak eta osoa mutuek daramakitela. Hau da, gu enpresariaren aberastasuna sortzeko mina hartzen balegin badegu prozesu hortan, beak dauka aparato bat mutua izena duena, eta berak erabakitzen du gure osasunaren inguruan. Hoi oso larria da, hoi da anomalia demokratiko bat. Frankismoaren garaitik txertatuta dagoena, eta hankaz gora ipini behar duguna, nahi baligin badegu behintzat, egoerari buelta ematen hasi. Ezin dena onartu da, mutuek erabakitzea adibidez, gaur egun oso gero eta ohikoa tamalez den arrisku baten aurrean gai psikosoziala dakigun bezala, ez? Zer nolako arazoak sortzen dituen. Une honetan, Hego Euskal Herrian, arrisku psikosozialari lotutako baja bakar bat ere errekonozitua ez egotea, ikuspegi profesionaletik. Oda, mutuak denak automatikoki gizarte segurantzaren medikurak pasatzen dituzte. Hori da anomalia demokratiko bat. Mundu guztiak daki lanak sortutako gaitzak ere badaudela ikuspegi psikosozialetik, eta automatikoki denak 100% trasladatzen dute kontingentzia arruntera. Beraz, hor, asentismoa hitz egiten dutenean, bai Urkullu jauna, bai Txibite Andereak, ari dira esaten eta ari dira zuritzen mutuen, beraz, patronalaren ekimena. Guk esaten duguna da, sistema hau aldatu egin behar dela eta hankaz gora jarri behar dela. Gure kotizazioak gizarte segurantzara dijoatzen bezala, sistema publikoa indartzeko izan behar dutela eta langileon ere osasuna publikotik kudeatu behar dela. Eta zein hobea famili medikoa baino gure osasunaz arduratzeko. Adibidea jarriko dizuet, pixkoat ikusteko ere ez, kontingentzia profesional batean, hau da lanean hartutako mina, istripuz edo gaixotasunez izandako kudeaketa batean, mutuek adibidez, behaien lehentasuna da, langile hori lehenbailen lanean hastea berriz. Hau da, gero alden motzena izatea. Horretarako jarriko duten ibilbidea edo tratamentua, ez da izango langilea behar bezala sendatzeko eta behin betiko sendatzeko baizik eta lehenbailen lanera izutzeko. Beraz, trataera, prozedura ere ez da izango gizartzen medikuak, famili medikuak proposatuko dizuna ikuspegi sanitario hutsarekin, baizik eta honek izango du ikuspegi ekonomikoa. Izango da, enpresarentzako interesetan, eta ez gure osasunarentzako. Beraz, tratamentua izango da, paliatiboa, danadalakoa, lehenbailen lanera izutzeko, baina agian ez gara sendatuta egongo. Guzti hori egiten da diru publikoaz. Eta hori da onargaitza. Bai da egia,
legalki, eta hau da indartzen ari gana de baita labetikan, bai komitetan, bai delegatuen bitartez, aldarrikatu dezakegula gure enpresak mutua bat izan beharrean zuzenean gizarte segurantza mutualista bezala hartzea. Eta hori legalki posible da, eta datozen urteetan, eta datorren urteko plangintzan indarrez sartuko ea gai horrekin, ulertzen degulako dela foko neutral bakarra hau da. Mutua bat balin badago enpresan, hango osasuna enpresarioak erabakiko du. Aldiz, familia medikoak kudeatzen balin badu gure kontingentzia guztiak, figura neutral bat izango da, zeinak kudeatuko duen gaitza, istripua dana dalakoa, termino sanitarioetan. Eta hor daude benetan baldintzak. Eta aldaketa hori nola egingo litzateke mutuatik gizarte segurantzatik jarraian? Hori urtean behin, zikloa betetzen denean aukera dago, kontratazio hori egiteko, labetikan erresten dugu dokumentazio guztia eta prozesuak ipinita dauzkagu, oinarrizko dokumentuak eta bar, hola egin ahal izateko. Abiez, labeko langileak, kontingentzia guztiak, profesionalak eta kontingentzia arruten kontrola daukagu kontratatuta gizarte segurantzarekin, beraz, edozein arazo baginu, gure familia medikuak, osasun bidea bidez Nafarroan edo osakidetza bidez EAen, kudeatuko luke, besterik gabe naturaltasun osoz, eta termino sanitarioetan eta ez ekonomikotan. Eta aipatu ditugun arazo hauek, nola konponduko dituzu, zein da zuen urrengo pausua Nafarroko gobernuarekin bilduko zarete edo zerbait eginen duzue? Bai, estatuko fundazio honen inguruko aferan, gu gonbidatutako bileratara joango gara, prozesua fiskalizatzea, errepikatzen dut guk ez dugula parte hartuko, guk ez dugu dirgoi ikusi nahi, eta guk nahi duguna da dirgoi erabiltzea benetan prebentzioa integratzeko lantokietan ez da. Beraz, guri dagokigunez jarraipena egingo du, gure zerbitzu juridikoek jarraipena egingo dute, eta benetan ulertzen balin badegu ez dula araudiakin betetzen eta ez dela langileon lan osasunean inbertituko, saiatuko gara oztopatzen, dagokigun bezala bidea gure konpromezua. Eta zertarako nahi zuten beste sindikatuek edo patronalak erabiltzea diru hori, adibidez? Bai, harrigarria da ez, eta salatzen dugu, legeak berak oso modu mugatuan eskaintzen du aukera diru horiek erabiltzeko. Nolabait, ulertu daiteke gai interesgarriena izan daiteke formakuntzak ematea eskaintzen duela. Eta ongi dago, klase ikuspegitik, prebentzio jardueretan formakuntza ematea langileriari oso interesgarria da. Baina Nafarroko gobernuak baditu partida batzuk hori egiteko, ere sindikatuak ere bagauden, hau da, klase ikuspegitikan formakuntza edo protokoloak abian ipintzeko aukerak eskaintzen dizkiguna. Baina hain duplikatzen da, nolabaiteko funtsa bat, beste diru lerro bat sartuz, erabilpen mugatu batetarako. Eta esaten ginena, legeak eskaintzen du formakuntza emateko aukera, baina badirudi, guk ikusi ez deulako, pleguek ez dutela formakuntza hori emateko aukera eskaintzen. Eta soilik eskainiko dutela formakuntza lerroak diseinatzeko aukera, osongi ulertu ez dugun zerbait, baina entzut ez dakiguna, beraz, pleguak ikusi arte ezin dugu esan. Baina finean eta zure galderari erantzunez oso gauza mugatuak egituko aukera eskaintzen du. Hau da, guk esaten duguna, diru horrekin adibidez, gaitasun ejekutiboa izan behar litzakela. Delegatu batek edo norbaitek bisita bat egiten balin badu enpresa batetara ikusteko lan prozesu bat ongi dagoen edo ez, makina bat arriskutsua den edo ez, makina hori arriskutsua ez balin bada, gaitasuna izan behar luke gelditu arazteko. Ez dago inongo aukerarik. Beraz, oso simbolikoak dira, hemen egingo dien ekimenak. Eta benetan, enpresariak nahi ez badu, ez ditu zertan bete beharko. Hori da, tamalgarria eta salatzen duguna. Beste sindikatuek ez dute ikusten arazoa zuk aipatutako lan prebentziorako arrisku horretan? Harrigarria da, eta bilera honetan... Bi mundutan zaudete, ez? Bi mundutan gaude. Guk bilera honetan parte hartu ginean, ikusi ginen gobernuko perfil teknikoak, proposamen teknikoak eta ez dituztela lan eta eztabaidagarriak dienak, batzuk ongi ikusten genitunak, baina eztabaidagarriak izan dituzkenak, eta gu hortara eztabaidatzen sartu ginen. Eta ikusi genituen sindikatuak diruaren banaketan zeudela hortan, eta ez dituzten prebentzioaren inguruko ekarpenak egin, niretzako oso gorra da kudeatzea ikustea ez, berez langileen, beste sensibilidade batetik langileen lan osasuna alde behar luketenak, egotea diru banaketan zentratuta, eta baina tamalez hori izan da
historikoki ikusi duguna eta salatu behar duguna. Gu ez gaituzte hor harrapatuko eta guri dagokigu instituzioetan egotea guzti hori salatzeko eta fiskalizatzeko. Esan behar da, ikusten dugula ere, probestu dutela nolabait guk urteetan instituzioetan egonez izana, foro horietan enpoderatzeko. Eta benetan gure itzulerak erakutsi du beharrezkoa dela hor egotea, behaien lan zikin hori oztopatzea, eta prozesu guztiak fiskalizatzea gardentasunez herritarrei erakusi arazteko ez. Berak haiek bileran nahi zutena zen dirua bermatu eta listo ez, zuen ustez. Gu ikusi ginen zen, diru banaketan zeudela zentrauta, behaiek bazekartzkiten irizpide batzuk, nola banatuak izan behar zuten funtsa horiek, eta behaien lehentasuna zen jakitea nola banatuko zen, ekimenak oso mugatuak izango zela, lan gutxiago emango zutela gainea. Eta funtsean, hoi zan eskuartean zekarkitena diruaren banaketa ez. Harrigarria da, baina hoi da errealitate bat, eta hau da herritarrok jakin behar dugun zerbait, ez? Ze ematen den foro horietan eta ze egoera ematen dien. Mila esker hemen utziko dugu, mila esker hemen egoteagatik, eta jendea jakin dezan ez, arazo hau dagoela, askok ez dakiguna, batzutan irakurtzen dugula eta hor usten dugula, baina guztion dirua dena ez, azken finean, eta guztiok lan egiten dugulako, eta gaixorik erortzen bagara, gure osasuna garrantzitsua dela, ez? Hori da, eskerrik asko zuei aukera eskaintzeagatik, ez dela gai bat erresa aztertzen eta azaltzen, baina, nik uste ideia orokor batzuk eskaintzea interesgarria dela jendeak esan bezala jakin dezan, ez? Gure zerrekin zer gertatzen den, eta izugarrizko gabezia dauden bezala inguru gai batzuetan lan osasunean, dirua zertan xadutzen den beste gai batzuetan. Beraz, gu horre hongo gea fiskalizatzeko, gu horre hongo gea salatzeko, eta alden enean konpartitzen jarraituko dugu informazio guzti hau. Eskerrik asko zuei. Mi esker eta plazer bat. Berdin. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo astean, astelenean bertan, elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.